Hemen eta orain ondo nao. Bizar ez dakit, eta ez dutzat arretari moten, baina hemen eta orain ondo. Eta horrekin ja posik. Nire mugarrisa esan aurkeztia. Punto. Horra metzen zen. Parte hartzia ikaragarrisa izan zen. Irabaztia, oentik eta gizio, nik ez neman espero ez da parte hartzia, bez? Jode, igual, honek ez daka inu interesik. Nire etxeko dako eta gitxi gehiago, edo gaitza daken pertsonen dako eta gitxi gehiago, ez? Apaltasun horrekin, joan nintzen, ez dala apaltasun faltzua, baina hola nien genduan lehenengo irudizak eta gero gidoia. Zergatik nire mugak aurkitu behar hori? Zergatik halako erronkak eta lasterketak? Zergatik gaitz senda ezin eta degeneratiboa izanik gorputza mugara eramaten tematzea? Zergatik ia 2 hilabete eskorrikarik egin ezin da egon ostean erronka luze batean tematzearena? Zergatik? 7 proiektuarekin galdera hauek erantzuten saiatuko naiz. Erronka berri bat izango da. Egiten dudan 7. Erronka eta bidaia, markek, denborek, ez didate hainbeste inporta. Nire helburua bideaz eta bizitzaz gozatzea da. Peio Sorok Ganoraz grabatu ezeban, Ganoraz montau dau, Maite Arroitak musikia oso politxa jarri dutza, esango barik, eta ekuasinuan azkena sartzen izan zana aritzlete dela, berakin zegoen soinu diseinua eta pixkat homogeneizatu indago, ez? Orduan, bidaia izan zen Euskal Herriko provintzia bakoitzeko menditu entorrika ondizena lotzia lotuko zituan bide bat eitxia. Autokarabanakin gurekin zetorren eta irtera puntu danetan, bitxarteko isa danetan eta amaiera danetan, logikoki, anzegoan. Eta gainera, Baskariza pronto eta Fariza pronto. Eta goiakin, eta dutxia. Muy importante. Orduan, asko errestu duzta Iñakik bidaia inalizatia, eta Peiokin joatia berdina. Ez genek izan bez, nun grabatu behar genduan. Orduan, izan zen folio zuri bat, bai niretako eta bai berandako. Horrelako kontakizun bat arirkatziak laguntzen duzta buruan ideiak antolatzen, baina ideiak ordenatziak laguntzen dau. Eta norberan bizipen horrei hitzak jartziak asko laguntzen dau. Nik nire buruari ez dotzat inoiz erreferente deitzuko ez da eredu bez, lotza puntu bat ematen doztalako eta ez dutelako nahi jendiak, eta hau dokumentalian bertan bezaten dut, apaiza pulpitotikan berbetan moduan ikustia. Nik azkenian ez dakat lezin horik inori emateko. Batero mati balio bat nik kontatzen ditzudanak oso ondo. Ez baitza balizio? Ere bai. Nik ez dut jendia jarri nahi segama izkorri bat eitzen, edo hau bezalako bidai bat eitzen. Bakoitzak indixala, berari funtzionatzen detzana, bizitzako ustekabiei aurre eitzeko. Beti bestiena kritikatzen gabiz, eta dairutze jata zentzu horretan, bakoitzak dauzkala beren moduak aurrera eitzeko, eta eitzen dela aldaben onduan. Laguntzen dozta barneratzen, bai. Ze askotan, neurologoan konsultatik urtetzen zaranean, digeriduen behar dituzu gauza batzuk, ez? Zu oso ondo aurkitzen zara, baina bapatian esaten dutzu, orban berrizak azaldu diala, eta esaten duzu, ostras, ni oso ondo nao, baina hor aktibidadea dago. Ikasen bia da, horrelako gauza gestionatzen. Ikusten ez zen gauza asko hor daoz, eta horrek kudeatu inbia dira. Diagnostiko eta lehenengo urte hauen kontakizuna hori liburu batekin itxiko da. Gero proiektu berrizak? Etorreko dira. Baina ez da, ni neurologiari esan notzen, 10 urte barru Nepalera joango nintzala, orduan, 3 urte eta zehose falta dira. Ezin dutela jarri helburuak epeluzera? Ni jarriko etadaz, nire buruari. Ez hainbeste arrokerizakin, baizik eta, helduko nahi zeltzen nahi zentokira. Igual ez nahi inoiz helduko Nepalera, baina hor dago pixkat tira itzen be. Helburuak horretarako dauz. Pixkat zure gandekan tira itzeko eta ilusio batzuk eta eukitzeko, ez? Egunerokotasunean dakauz gure gauzak, gure ilusioak, eta baitza epe ertain luzera.